aurtongo leloa, salto-saltoka, gure gidari izan dugu urte osoan. Salto euskarara, saltoka elkarrekin. Halaxe eman dugu urtia, euskarara salto egiteko baldintzak sortzen, elkarren sokari eragiten. Guretzat, urte berezia izan da, eta ahalegin guztiak egin ditugu, elgoibartar guztiontzat ere, hala izan zedin. Horretarako, bi helburu nagusi izan ditugu. Bat, elkarlana. Parte hartze soziala eta lankidetza oinarri izan dira. Ikastola gisa, kooperatiba gisa eta herri ekimen gisa, gure arteko lankidetzan eta parte hartze sozial aktiboan sinesten dugu. Eta hori balioan jarri eta sustatu dugu. Bi, euskararen erabilera. Kilometroen urtea baliatu nahi izan dugu euskararen erabilera areagotzeko. Ez euskararen alde gehiago egoteko, baizik eta euskaraz gehiago eta gehiagok egiteko. Horretan, elkarri lagundu diogu euskara hautatzen eta elkarren babesean saltori egiteko baldintzak sortu ditugu. Ekintza berriekin zein betikoekin kutsu berezia emanez, herria, pixkanaka, kilometroaken bueltan aktibatzea lortu dugu, voluntariotza deialdiak eta parte hartzea bultzatzeko ekimenak medio. Horretan, eskertu nahi ditugu Elgoibar ikastolarekin batera lankidetzan aritu diren erakunde zein pertsonak, eragile zein babesle askotarikoak. Urtero babesten gaituzten guztiez gain, aurtengoan aipamen berezia egin nahi genieke Elgoibarko udalari eta Danobat kooperatibari. 3 gune eta azpigune bat izango ditugu, eta adin guztientzako ekintzak eta ikuskizunak. Goizean goizetik hasiko gara, goizeko 9:00etan erronkako gazteek hasiera emango diote egunari, baina eguna bera 10:30 aurrera martxan jarriko da. Non txikientzat ere jolasak, puzgarriak, tailerrak, eskulanak eta hainbat gauza izango ditugun bai ikastolako eta baita kalegoen plazako gunean. Magoak, txarangak, elektrotxarangak, erraldoiak, horiek ere ikusteko aukera izango deu, eta baita hainbat musika taldeek eskainiko dizkiguten musikaz gozatzeko ere. Jateko eta edateko ere ez da falta izango. Ogitartekoak, taloak, izozkiak izango ditugu. Eta bazkal ordurako ere, 450 lagunentzako jangela antolatu da ikastolako frontoian. Eskerrak eman nahi dizkiegu, egitarau guzti hau antolatzeko prestutasuna agertu duten talde eta norbanako bakoitzari. Berai esker osatu dugu egitarau potolo eta borobilau. Aurtengo edizioan, gainera, pixka berezia izango da guretzat. Izan ere, Maritxu Loiola Ugarte bururi eta Aspanogi elkarteari omenalditxo txiki bat egingo diegu. Maritxu eta Uixa guretzat, azkenian eta ikastolantzat gure sorreratikan amestu zen 1962an helburua islatzen dute. Gu geneukan helburu hori. Eta euskararen berpizkundea, arnasa eta biziaria. Elkarlana eta konpromisoa. Ilusioz prestatutako eta bizipozoz gauzatutako proiektuak dira, guretzat. Eta hori guztia irribarre batekin lagunduta, beti ere. Eta Aspanogi elkartea ere ezin dugu ahaztu, izan ere, batzuetan bizitzak igo ezin diren aldapa jartzen dizkigu, aurrean eta horiek gogorragoak edo xamurragoak izan daitezke, beraz hori guztia gertutik bizi izan duten, minbizia duten aurrek eta haien familiek, beraien laguntza izan dute beti. Eta hori guztiei eskua luzatzen, duela 30 urteia sortu zen Aspanogi. Urriaren 5ean, Gurutze Gorriari eta Diari ere, aipamen edo eskertza txiki bat emango diegu. Hainbat urte dira egun honetan bolondrez laguntzera etortzen direla. Beraz, hemendik aurrera ere gurekin izango ditugulakoan eskertza txiki bat egitean. Kilometroetan ez da inolako eraso matxista, LGTBI fobiko edo arrazistarik onartuko. Denona da festa, eta denona da ardura. Aske eta errespetuz gozatzeko gonbidatzen zaituztegu bertaratzen zareten guztioi. Egunean bertan, urriaren 5ean, garraio publikoan etortzeko deia egiten dugu. Trena eta autobus zerbitzuak bereziak izango dira. Eta horren informazioa webgunean daukagu iristeko jarraibideak atalean. Eta azkenengo moduan, esan nahi duguna da, herria zaindu dezagun eskatzen dugula.
Izan ere, gure ingurunean publiko eta pribatuak ahalik eta garbien jarrai dezaten kilometro egunaren ostean. Guztia errespetatu eta zaindu dezagun. Eta nola ez, etorri eta mundial pasatuko du kilometro egunean. Elkarlanean eta auzolanean oinarrituriko jaia da geurea. Eta Elgoibar ikastolak bi ezaugarri horiek presente izan ditu urte osoan zehar. Eta halakoa izango da jaia ere, elkarlanean eta auzolanean oinarritutakoa. Elgoibar ikastolak dena prest dauka kilometroen 59. ekitaldia ospatzeko. Salto-saltoka sokaren bueltan jarduteko. Auzolana eta elkarlana indartuz, eta euskara auspotuz. Urriaren 5ean ikastolen, euskararen eta euskal kulturaren eta euskaldunon plaza izango da Elgoibar. Guztiok gonbidatuta zaudete. Izan garelako, oraindik ere bagara, eta beti izango gara. Elkarrekin euskal